2007an Castellon utzita jokatu ondoren Imanol Agirretxe Zubietara itzuli zen golegileran zunkizuna bere gain hartzeko asmotan. Arreskero bere ibilbideak hobera egin du eta ardatz garrantzitsua bilakatu da azken metroetan. 155 partida jokatu ditu ligan eta 42 gol sartu, 27 lehen mailan. Aurten lehenengo partiduan min hartu zuen eta hilabete eman du jokatu gabe, baina bueltan da Usurbildarra, laster 100. partida betetzeko onenen artean. Oso politxa dara olako zifreta iriztia, gehitzen juteko asmo dakat, baina bueno, egia esan da oso azkar pasa zaite denboa. Zer eman eta zer erakutsi asko dauka oraindik 26 urterekin, horregatik klubarekin kontratu luzatzeko akordiora iritsi da. Aukera eman detenean jarraitzeko klubian beste 3 urte, ez dela pentsatu, dudik gabe nire prioritatetakoa zen da. Ondo bidean, 2018 arte jantziko du elastiko txururdina, beraz, zaleek bere zorroztasun eta trebetasunez gozatzen jarraitu ahal izango dute.